Arratsaldeon ikusentzule zareten guztioi, gaurko honetan Kantabrian gara, Kastordialezen. Hemen Brazomar hondartzan, jende askotxo eta Don Luisen kaian zaleak bai. Herriko trainerua orain mundakan ari da lanean. Ea berriz ere goruz egiten duen eta iristen den onenen lehiara, Euskola Beligara eta Euskotren Ligan ere hementxe izango ditugu bai gaurko honetan honenak estropada eremu dotorea dugu, Maria Aldaketa orantxe, itsasgora orantxe izan da, eta estropada ederrak ikusiko ditugulakoan gaude. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zure, Mikel. Posik, Kastrora etorri eguraldi ona, estropada eremua ondo antolatuta, itxura ona du honek. Ona ikeragarri gustura etortzen naiz eta ez toki ederra delako bakarri, baizik arraun tradizio handikoa, arrauna barrutik bizi duen herria dau, estropada eremu badakigu ligak sortu zen, bolara hortantxe estrenatu eta niretzat, zirkuito osoko eremurik noblenetakoa da, beti izaten dira aldeak, baina noblenetakoak, eta gaur zer esango dugu, Mikel? Bi traineru ari direla nolabait ere, biligetan egurra banatzen, arraun lagunak eta urdei bai, ea bakarren batek bandera kakotxartean kentzen dien, eta aipatuko nuke, parteak eta ikusita, metroko olatua izan dirik ez, baina marea bizitan gabiltza, eta hementxe ikusten da derki, aldia etortzen denean, zera hondirik ez, itxasoak azpitik, zer dakarren askotan aipatzen dugu ikusten ez dena, hemen batzarrontan ederki ikusten dago, zer dagoen. Ederki, protagonistak ere ibili dira, jadanik berotze lanak egiten eta irten aurretik haiekin izan da Eritz Hernandez lankidea, hementxe dituzue arraunlariak. Bai, hasieran pixkate ez genuen asmatzen eta goraka gatozela iritzen zait azkenean estropadatik estropadara pausotxo bat ematen nahi gea eta hortan jarraitu nahi deu. Gu estropadaro borrokatzea jongo gea, banderan bila jongo gea eta bigarren postuei azkenean nahiko lehiatua dakagu eta lortzen saiatuko gea. Ez, hemen zikindu daiteke estropa eremua, badakigu olatu hango ala, aiziak ere zikindu dezake, orduan palada jumerko dugu eta borrokatu inberko da. Impotentzio gogoi ez, gaurko ere, gure lan txukun baten bila, eta berzozu politiateatzen gogoz. Gu laun txukun batitea, bigarren postua aldala utxik, ze ikusia oso zaila ala bandera eraztea, oendik ez da lortu. Bai mentalki eta moralki, uste eta aste hona pasa dugula, eta esperantzakin, hor jarraitzeko borrokan, eta bakigu basaia hongo dala, peka ikuri harrapatzea, baina, azkenean noendikan bastopa geratzen dira, abustu guzti geratzen da, eta animoekin, ez? Ezin badegu bakaiko harrapatu, bintzat, sentsazio honekin egon, iraieko playoff horietarako ondo goteko, ez? Baina gu gaindikan iraian ez daude pentsatzen, ez? Helburua da mailan bat ematea. Sailkapen nagusiari begira oso zaila dago, 25 puntuko tartea duela Gondarria gurekiko okerrez palima naiz, baina gainontzean, estropa batzutan bai ikoski eta aukera eduki ezkero nik uste dut, bideo honetik goazela esaneko duela demoraldiaren bigarren zati honi begira. Azkeneko estropadetan sentsazio oso onak ikutzen nahi entrenamentutan bai. Eta, pixkanaka arraunketa hartzen goaz, estropada guztin zehar, eta, emaitzetan ere ikusten nahi da. Bermeo kriston maila baten nahi da, 8 bandera ustetik irazitula 10-etik. Eta, beti atatzea bandera horren bila, baina zaila ikusten. Protagonistak eta ez bakarrik kirolariak, baita ere Sanperotarren presidente jauna ere, ikusi eta entzun dugu, ea nola moldatzen diren gaur guzti hauek hemengo estropada eremu honetan. Eta itxaso aipatu dugu lehen, eta datuak ere eskainiko dizkizuegu, batzuk hortxe pronto dira, baita ere, Eritz Hernandez gure lankidea. Arratsaldeon Eritz, zure elkarrizketa sorta ikusi berri dugu eta protagonisten hitzak entzun, nolako aldartearekin aurkitu dituzu aurrera? Kaixo, Mikel, kaixo guztioi. Aldarte honean ez gehienak, momentuz larun bata da, eta larun batean aldarte honez egon hoi dira guztiak igandea dia desberdin izaten da, larun bateko emaitzak hor baitaude. Kastro aipatu duzue, tradizio handiko herria, eta pozik gaude ez, hemen izateaz. Bertako traineru ez dabil maiarik onenean, gaur egun KE2 maian dabil Jose Luis Kortak idatzen duen trainerua, baina aipatu zuen modura Mikel espero dugu ea gorunzko joera hartzen duen. Dena prest hemen emakumezkoen lehen txanda hasteko, ikusiko dugu hemen Euskotren Ligan, arraun lagunaken nagusitasunari modu bat edo beste baten frenua edo galga jartzeko gai den beste traineruren bat. Ederki Eritz, orain bai, ikusi dugu, bere txalupa hori ederki ari dela hor, dantzan ez, eta... Bai, hemen Mikel, itxasa hondirik ez, baina begira, hemen giroa mugitu egiten da, harrapun parekin eta movimentua beti, itxasuan. Hemen hondartza, ikuspegi zabala, goikaldetik hartutakoa, eta zaleak ere bai, eta esan dezagun
Maria orantxe beruntz, bostak jota izan da, itxasgora. Eta, bueno, koefizientea, lehen esan dugu, indartsua, 77ko koefizientea gaurko honetan, Ibon. Maria Pizitan sartzen ari gara, eta berriro esango dute, Maria Pizitan gauzak gertatzen dira, Maria hiletan, baina ez dakipa, muturrekoagoak nola baite esateko. Maria izan da bostak pasatxoan, ura berantz, dagoeneko hasia edo azten izango da, orain indar gutxirekin, baina badakigu marea erdia hurbilduala, korronteak horra, tiro hartuko duela, indar hartuko duela, alegia. Horrek usten da, itxasgora eta itxasberaren artean 6 ordu daudela, eta marearen amplitude osoko urmasa erdia, erdiko bi ordutan mugitzen da. Beraz, marea erditan gaur zazpitatik, zazpiterdiak arte esango nuke, korrontea indar hartzen hasiko dela. 77koa, koefizientea, teknikoki, uste dut, aztiko lagunek eta esan da, Maria biziak, 80tik gora, orduan hartzen dira kontutan. Egun ere joaten da. Gu hemen gabiltzalan da 8 koren bat gogoan dut, irailean izaten da hori, irailean martxoaldean. Zorioneko mareak. Ederki, gogora dezagun nola den Euskotren Liga, orain arte 10 jardunaldi jokatuta. Gizonezko buruz hitz egiten dugunean, esaten dugu ia erdia. Hemen bigarren erena hurbildute, eta 80 puntu ditu Donostia Arraun Lagunakek, eta orain arteko denak irabaziak, estropada denak 10 irabazita. Gero bigarren posturako Tolosaldea eta Orio berdinduta eta puntu bat gutxiago Donostiarrak. Beraz, podiumeko lehia hori zabal-zabali dago, eta beste horren beste gertatzen da 3. postuarekin gizonezkoetan. Beraz, alde hortatik bai. Eta hemen, gainera, sailkapenaren behekaldean ere, garbi dago tiran gauzak asko ikaragarri aldatzen espadira automatikoki jetxiko dela, baina Cabo da Cruz playoffeko tokian da 7. postuan eta 6. Ibaikak Cabok baino 3 puntu gehiago ditu, beraz lehia hori ere zabali da, Ibon. Bai, lehenbiziko txandan 3. kalean, uste dut izango dela, Ibaika Cabo lehenbizikoan, eta zentzazioa ematen du, Mikel, Ibaika gehiago dela, batez ere herrioan, eta aukera duenean nolabait, ez dut behin betiko izango, baina tartea zabaltzeko, azkeneko estropada on hori falta zaiola Ibaikari. Nola nahi ere, 6 estropada faltan, 3 puntu, alde txikia da, baina bada zerbait. Era berean garrantzitsua. Bai, estropada txar bat egiteko nolabaiteko lizentzia edo badu errenteriako taldeak. Lehen kaletik arituko da Cabo, 2. Hondarribia, 3. Ibaika eta 4. Tiran. Eta dida batean eskifai buruzko datuak ere emateko moduan gara. Lehen kaletik Cabo da Cruz, Natalia Tubio patroilanetan, gogoratu bera dela, EITB sariaren bila, patroien zelkapenean, lehenengoa, 59 puntu ditu, Hondarribiako Garmendiak 50, Orioko Etxanizek 57. Bizkarre zurra mantendu du Eugenio Penak eta ikutu batzuk, Zaira Torrador bigarren tostatik, 4. ekarri dugar, Laura Martínez, sartu da, baborrean, maztatostan, hortxe, ikuste dugu, Arraun Lagunaken ibilitako arraunlaria, eta 5. tosta estriborrean, Fatima Burez, sartu da, Laura Plazes, lehorrerako gau. Hemen bestetik Hondarribian nolabait bizkarre zurra ondo finkatuta dauka Kortesek, eta hala ere aldaketa pare bat bai, iparraldeko Graziet barruan dala, ez? Hori da, ohikoa, arraun egiten duenean estribor espaldan aritzen da, gaur Nerea Amunarriz ere sartu da baborrean 5. tostan, Katalin Negrete 3. ekarri du Iker Kortesek. Eta hemen iruditan Ibaika, errenteriakoen eskifaia, eta, Amutxastegi, eta nobedade batzuk bai, ez? Beste bandan ere bai. Bai, horrean Leire Arrojeria sartu da, Miguel, 3. aritzen da normalki, eta Ane Aiestaran eta June Galardi, tosta bat atzerakarri ditu Mendizabalek. Eta hemen tiran, zailgapenaren behekaldean, eta, mugimentutxo batzuk bai, baina nolabait estropada on bat egiteko helburuarekin, zalantzarik gabe, falta diren 6 jardunaldi hauetan,
hortik ateratzea 10 puntuko koskarekin oso zaila baita, ez? Bueno, eta nolabait ere ikusten ari gara, Mikel David serio dio bere arraunlariei, bere estropak ematen ari dela, eta gaur ere, esate baterako pasaden astean aritu ziren, 3 emakume, ariko dira, hortxe tostetan. Bueno, epaileen deia hartu dute, eta hementxe dira, kirolariak, kokatzen, ez dut uste, aparteko arazorik izango dutenik Ibon. Ez, nire ez. Gainera, hauso esan behar nuen, horrentxe marea aldaketarekin batera dago, nolabait ere haizearen goraka da, ez ikeragarria eta momentuz badirudi, haizearen ekarrialdi hori, etzaigula iritsi, etorrialdi hori. Haize ufadak iragarrita, Mikel, 15 ingurukoak. Hori da. Bandera txuria goian, Ibaikatzerantz, Ibaikatzerantz. Keinukari oraindik, bandera jetxe egin dute. Baina Ibaikatzen ez tatxa motza dagoela. Gorri, berdea! Ateratzeko lehenbiziko kale honek fama hona du. Babesa du, molla honek. Ipar mendebaldeko haizearekin batez ere, gaur ipar honekin, ekialdeko honekin. Eta hau, ohiko joera bada, ia Euskal Herriko ere mutenetan. Ipar ekialdea jotzen duenean, baldintzak berdindu egiten dira. Hemen nabarmen. Ze askar sartu duen branka aurretik. Eta Hondarribiak GPS-a markatzen digunaren arabera, uste baino irteera apaltxeagoa. Baina, minutu pare bat bete eta gero, asentatzen denean hor kuadrilla bakoitza. Dagoeneko elkarren berri ere, badugu pixkat Mikel, eta nik badakizu gauza hauekin adi jartzen naiz. Atezuan minutua betetzerako 2-3 segundo aurretik, eta tene esate aldera. GPS-ak gaur egun, nik zierronako estropadan, pasa behar izaten dut, galbetik, baina fede itxua daukat. Bestela puntxezko tresna da. Fede itxua. Begira, Kaboren irteera, 10 segundo, Ibaika eta Hondarribiari, eta ja minutu eta laurden jokatu ditugu, eta tiran Laura. Eta begira ze balantza horrek ikusi dugu, argi eta garbi balantzaka, oraindik oso atzen eta zailtzen ari den taldea da. Bueno, eta ETE Liga aipatuko dugu, ETE Ligan astillero liderra da, eta gaur ere Orion jokatutako erlojupekoan askarrenak izan dira, 10 eta 51, bigarren Zumaiak 10 eta 52, segundu bat eta 60 eunen Kantabriarren alde, 3. Kaiku izan da, 4. Zarautz, eta horrek esan nahi du pausu sendoa ematen ari dela astillero, alata guztiz ere, gauza bada irabaztea, eta beste kontu bada gero playoffean gertatuko dena, ezta? Hor moldatzea. Momentuz, astillerok 75 puntu ditu, Zumaiak 72. Biak playoffeko txartelaren jabe orain, 3. Zarauz da, 58rekin, gero Kaiku eta San Juan dira. Tiran 6 segunduko galerarekin eta Hondarribia branka, ia Kaboren brankarekin parekatzeko asmotan. Eta dagoeneko parra libratuta, Kabo lortu duen abantaila hemen barruan lortu du. Bien Garmendia trampaldore igota. Zango dut berriro, Mikel? Txaso ondirik ez, baina begira, olatu nola ia bazar guztietatik, nola datorren. Oso txoro enmarkazio guztiak, babor estribor balantzaka, zehazka bezala. Bueno, Kaboren hasiera, gaur nahiko txukuna. Bueno, Ibaikako entrenatzailearen mikro hori zabaltzeko moduan gara, ea zer dioen Iñaki Mendizabal jaunak. Irakurri pixkat estropada. Kabo, segundo bat, Hondarribiakin batea. Guazen gure erronketa artea, sakona eta azpitikan eman. Mezu zehatza. Arronketa sakona, presari gabekoa, eta giroa dagoen bezala, treneroak balantza ikusten digu, nola gogortzen da ondoen trenerua, arraunak ondo sartuta. Trenerua hor asentatzen da, azpian daudenean. Tiran asko galtzen,
gaur izan dira estropada batzuk horrelakoak, baina beste batzuk ere bai, azken bolada honetan hurbilago ibili dira, eta, bueno, azken postua ere utzi diote egun batean Kabori. Maniobratik atera eta Kaboren aurretik ibilitako bizpairu ere gogoan ditut, Nola aldatzen den joera, hor barrutik, badia barrutik, itxaso zabalera. Bai, eta gainera, hemendik aurrera jokatuko dena, itxasoan izango da gehien bat, urrengo asteburuan, igandean, Pasaiako kaian arituko dira, eta hortxe izango da estropada ezberdin bat, emakumeentzat hiru luze eta biziaboga izango ditu, baina itxasoan orain maila eman behar da, zalantzarik gabe, liga ondo bukatzen. Bueno, Hondarribiak ez du apurtu, kanporantz, eta laugarren minutu terdia pasada. Kokatu da lehen tokian, 3 metro falta dira, eta burruka hemen playoffa saiesteko ditugu bi arraun elkarteentzat da, haien artekoa, Kabo eta Ibaikaren artean dago hor zua. Hondarribia ongi ikusten da, luze arraunean, presarik gabe. Horren, Mendizabal ikusten dugu, zein luze ari zen, erritmoa markatzen. Askotan markatzearena eta Miguel Ankekoen zeregin bakarra balitzako bezala eta ez da gutxi horrek ere. Gainerakoak presaka ari baldin badira, Ankekoak ezin du nahi bezin luze egin. Eskatu egin behar di orduan, usteko eta usteko arraunean. Kabo eta Ibaikaren artean 5 segunduko tartetxoa, zerbait. Ea zagertatzen den ziabogan. Salta el ataque! Salta! Salta! Horrentxe abek tartea zabaltzen. Carmen Diaposik atzetik aurrera egin dute, Segiko luke, Rankaz. Segi luze! Tipo hamar zegoelako! Txamarrekoa. Hiru aurretik! Zire, prestatu mai! Segi bestiak! Hortxe dira ba. 35 palaterdi. Aurrekalaria prest. Segi! Ongi. Kabo pasa Miguel Begira. 6-0 bost Hondarribiarentzat. 0 Ibaika ere bai, aukeran. Kaborentzat 6 eta 10. Ibaikak 6 eta 13. Eta orain, hasi du maniobra Tiranek. Nabarmen maniobrarik onena, niretzat Hondarribiarena. 6 eta 25. Ateratzean ere, Kabori, Ibaikari, bere txandakidei, bizpairu segundo gehiago, maniobran, irabazi dituena. 6 segundutan da orain bigarren luzean Hondarribia eta Kaboren arteko zuloa, 9 segundora Ibaika, eta hor duzue, 23ko galerarekin atzean Tiran. Equipo, rematamos y respiramos. Peixi, remata y respira. Eta orain erabakiak hartu behar. Miren Garmendiak, Iker Cortesek. Alegia, nahi duen egiteko, dauka eremua, libre. Baina gaur Ibaikari kostatu egin zaio orain poparian, baina Brankaz Kabo beti ontzi bateko rentarekin izan dugu. Mikel, ari nahiz ikusten ontzi guztiak urte osoan baina balantzak egiago egiten. Eta hori itxasoarena da. Nork aldatu norabidean nabarmen, Ibaika begira nola datorren, Hondarribiaren uberara, nabarmen. Hortxe? Eta bide batez lehen kaletik ari den Kaborekin, hor burruka zuzena egiteko asmoarekin. Bai, baina metro asko ere bai, trabez, zuzendu ezinik. Bai, baina hurbildu da, 2 segundora da orain. Kabo bigarren zazpira, 9:10 Ibaika. Ia minutu erdia galduta Tiran. Eta kanporantz 6 minutu behar izan dituzte, aparteko izeri gabe, horrek esan nahi du, itxasoak indarra duela, Indarra asko dakarrela. Bueno, guazen berriz Iñaki Mendizabal, Ibaikakoen entrenatzailea entzutera. Bira, rapatu jo, bira, Mai, bira. Mai, entzuten azu? Hondarribia iten nahi dana in. Norabide berdina, aprobetsatu latua. Norabide berdina, Norabide berdina, zua garbia da.
3 segundotan da Kabo eta Ibaikaren arteko leia. Eta 3. kaletik Hondarribiaren bide hori erreferentzi bezala hartzeko agindua zehatza Iñaki Mendizabal, Ibaikako prestatzaileak emandakoa. Irudipena daukat, Mikel, gaur ikeragarrizko koparean lantza ikusiko ditugula. Hor Kabo ikusi dugu, beti dioguna ez da olatu handirik behar, mina egiteko barrurantz. Eta playoffari begira esan dugu, Kabo dela momentu hontan hor dagoena, Ibaikarekin norgeiagoka, baina Errenteriakoek 3 puntuko abantaila dute, esan dizuegu Astillerok irabazi duela Orionete ligako estropada, sailkapenean Astillero aurrena da Zumaia 2. eta Galizian txapela da lehenengoa, 2. Cesantes eta Amegroveren arteko elkar lan horrek ekarritako ontzia, eta urrengoa Perillo urruti dago. Beraz, txapelako 34 ditu, Amegrobek eta Cesanteseko 30, Perilloko 21. Nahiko argi da egon daiteke playoffean beti gora etorriko direnak. Astillero eta Zumaia, hemengo ligatik eta Galiziatik txapela eta Cesantes Amegrobe. Eta hoien aurka zein, hemen dago leia, hemen dago Ibaika eta Kaboren arteko burruka hori. 2 segundo, une honetan, dira. Eta dagoeneko oraintxe badian sartzen. Ea zer dioen Mendizabal, Iñaki Mendizabalek, Ibaikako prestatzailea. Bai, olatuak eskatzen zuen lekura jun. Guazen sartzea bat a muerte hor. Bat, genan artian. Arrapatzeko. 200 metro, 2 segundo, 200 metro, 2 segundo. Hor daude, orain... Batera ere jarri da, ikusten da, olatu bat ongi zukutu eskero, aldea 2 segundora, alegia 2 segundoko aldea. Asmatu egin behar baina. Eskero. Olatu bat 2 segundo, Seria jotzeko ere eskatu dio, nauski, estropa da aurrera doa, 250 metro falta dira, segundu bakar batera hurbildu da Ibaika, momenturik onenean dira, estropa da hasi denetik, Hondarribiak lehen postua segurua du txanda honetan, 12 segundora Kabo, Ibaika 13, oso puntu garrantzitsua dago, bi arraun elkarte hauentzat, zailkapen nagusiari begira. Biziago Kabo dator Ibaika baino. Baita orain babesgunean bai, sartzen ari da honuntza, baina haizea bestaldetik dator. Bestaldetik, baborretik. Utsaren urrengoa izango da. Orain Ibaika golatu gara. Parean. Bai, olatu horrekin parean jarri da. Pasa ere bai, lehenengo aldiz pasa egin du Ibaika. Zein etortzen zaion, Luzeago ikusten da raunean Ibaika. Hondarribia badator, estropada amaitzen Hondarribia. Begira ze olatu hartu duen Ibaika. Entxanda berdentzat, bai Hondarribia. 2 segundo Ibaika aurretik, 11 eta 28 Hondarribiaren denbora. Ibaika kontzi bat amaieran Kabori, bai Ibaika. Bai Kabo, 11 eta 58 Ibaikaren denbora, Kabo da Cruzek 11 eta 50 entenatzaileak eskatu eta kirolariek erantzun Ibon. Bai, eta beste kontu bat ere, bai, begira kanporantz Kabo lehenbiziko kale honetatik zeinen azkarratera den eta gero nola geratu den etorri ezinik. Ederra, arraun saioa. Bueno, eta bien bitartean Tiran, orantxe azken txampan sartuta. Tiran bere kaletik. Bai Tiran. 26 segundoko atzerapenarekin, Tiran 12 eta 24. Ea, zer esan duen Mendizabal jaunak estropada amaiera horretan. Elante! Aurretik, neskak, aurretik! Kaguin, no! Aurretik! Oso ona, ekipo, oso ona! Sinistu zuengan, sinistu! Sinistu eta lortu, saiatu eta lortu. Bukaera arte, Hortxe 11. minutuan parean ziren, azkeneko 40 segundu gutxian, lortu du Ibaikak olatu horri etekin aterata tarte hori. Eta begira, 2 puntutara hurbiltzetik Kabo da Cruz orain zailkapen nagusian Laura egotea pasada, estropada bat pasa aurreruntz eta merito handiko lana Ibaikak hemen Castron egindakoa. Erreferentzia, bigarren txandako favoritoentzat, Hondarribiak markatutakoa, 11, 37 eta 56 eunen. Orain, iragarkia.
Arratsaldeon ikusentzuleok, Kantabrian gara gaurko honetan Castro Urdialesen eta CaixaBank banderaren 8. edizioa dugu jokoan, eta momentuz Hondarribia da garaipenerako hautagaia lehen txanda ederki irabazi baitute Hondarribiarrek, 11:17 eta 56, haiek eginiko denbora, bigarren Ibaika 10 segundo gehiago erabilita, Kabo Amairura tiran 56, aurrera Eritz Hernandez. Bai, gurekin baitugu Hondarritarren arraunlarian Mendizabalen zorionak. Eskerrik asko. Bueno, lehen da bizi ezaiguzu nola aurkitu duzuen estropada eremu hau, telebistan behintzat ikusi dugun arabera, balantza pixkat izan duzu gaurkoan arraunketan. Bai, espero genuen kanpoa ateatzean olatua eotia, baina garbilagoa, eta aurkitu dena izan da, beste urtetan baino askoz ere nasiagoa. Eta, ez dakigu zergatik da, naiziagatik edo, baina bai, kanpoak oso gogorra izan da. Naiz da, balantza eta urre eskasak aurkitu, gaurkoan ere egin dezu Hondarribia gaurkoan lehen txanda berreskuratu ez irabazi du. Aurten iaz bezala alizarete, batzuetan horrezko txandan zahartzen, beste batzuetan ez, baina heldutasun gehiago ikusten zaio traineruari. Bai, nik uste dut, gaudela batzuk ja urte batzuk jarraian elkarrekin nahi gana karraunean, geogia da ere jende berria etorri zegula, eta orduan hasieran kostain zitzegun pixka bloke hartzea baita ez genulako denbora asko elkarrekin entrenatzeko, eta guain udaran denak elkartu gehala, eta ja blokia edo bintzate hartu deunen, somatzen da pixkatoi, lehen urte baino pixkato beto ari gehala. Azkenean ikusiko du bigarren txanda honek zer ematen duen, eta bihar horrezko txanda horretara bueltatzeko parada duzuen. Eskerrik asko. Ane Mendizabal, Aizpa, Iraia Mendizabal, biak Hondarribiko traineruan garaile, eta aita ere, posik gaur familiarentzat. Aita Ibaikako entrenatzailea baita, Iñaki. Harmonia ederrean afaltzeko moduan dira gaur. Bihar este estropada izan da, ez da festagirorako denborerik izango, baina aldartea hori garrantzitsua da. Alaitzeko eta dudarik. Zenbait garaitan, zer moduz joan da estropada kaltetu zinere suertatzen da, familietan. Guazen orain bigarren txanda kontziak aurkestera Tolosaldean, gaur patroi lanetan Abondarain. Hori da, eta gainerakoan gure zalerik lehialenek, ikuserik lehialenek, dakiten aldaketa, hemen, Garasi Zorozabal, Babor espaldan, barrura, Malen Eskitxabel, gaur Lehorrean. Beti aldaketa, toki berean, Babor espaldan. Bigarren kaletik hori jo, eta hemen Patxi Frantzesek aukeratutako eskifaia. Aldaketatxo batzu Baborrean begira, Eider Barba, bostetik irugarnera, Armora, irugarnetik laugarnera, eta Amaiarregi, laugarnetik bosgarnera. Eta estriborrean, Andrea Ubina, bosgarren tostan sartu, Etxenikek eta Ane Arrutik tostak trukatu, eta Udane Oioz, Azkonobita eta Naia Badiola ere tostaz mugituta. Horrekaren bila dudari gabe prestatzailea. Eta hemen Donostiarren ontzian gaur Rufo Urtiz bereak aukeratutakoa. Eta hemen ere, Miguel, aldaketatxoak, Nikole Maroño eta Usue Urra sartu dira Baborrean, horrek ekarri du, Zum eta Iris Simon eta Aizia Saezen, tosta aldaketa, eta estriborrean Angela Castro sartu da, eta aurten komodin lanetan edo, hortzen naroak Garamendi dabil, bostetik 3 jetxi du, Rufo Ortiz bereak. Eta hemen txapela irabazteko hautagai nagusiak, CaixaBank bandera helburu bezala hartuta, hemen gaur arraunlaguna. Eta aipatuko nuke, Udane Goenagaren tosta aldaketa. Hortxe kontrankean mazta tostan ikusi dugu estriborrean estropada. Denetan uste dut, gaur 3. eraman du Etxabek, Neikari Azkoe 2. eta Baborrean ere, Beatriz Piñeirok barketa, Maider, bere hauk tosta trukatu egin dute. 3. eta 4. gerri-gerrian. Lehen kaletik arituko da Tolosaldea, bigarrenetik Orillo, 3. Donostiarra eta 4. kaletik Arraunlagunak. Gogoratu, Arraunlagunakek 10 estropada jokatu eta denak irabazi dituela demoraldi honetan, ligari dagokionez, aurrez, 3 txapelketak ere bai Gipuzkoakoa, bai Euskadikoa eta Espaini mailakoa. Urte paregabea egiten ari dira eta zelkapen nagusian 21 puntuko errenta Tolosaldea eta hori eta 22 Donostiarrari. Eta lehenbiziko txandan ikustakoen arabera, Mikel, iruditu zai lehenbiziko kale honetik hobeto atera direla eta etorri erditik hobeto etorri dela. Laugarren kaleari buruz, datu askorik ezin eman, iran handi jardunarako. Ados. Aizea egon korsamar, zango nuke?
Eta epailen deiaren zain dira gure kirolariak. Hemen gogora dezagun, CaixaBank banderaren aurreko 7 edizioetan, San Juanek 3 garaipen baditula, 2015, 2017 eta 2018an, estropada eremuko marka ere bai, 11.06.02, 2018an lortutakoa. Gero Oriok ere 3 garaipen, 2019, 20 eta 22an, eta Arraun Lagunakek behin irabazi du 2021 garren urtea. Eta orain urrena hemen estropada jokatu zenean, Eskotren Ligan. Orio eta Arraun Lagunak lehia ezin gordinagoan eta ezin berdinagoan, Mikel, sartu ziren. Eta Orio gira hasi zuen? 14, ez da? 14. Hori barrutik ederki antzematen da, 14. Deigarri egin zait oso, berriro esango dut, kabo zeinen azkar atera den lehenbiziko kale honetan. Eta nola geratu den gero. Bueno, bamentxe datoz. Bueno, azte osoa lanean eta entrenamenduan, itzordu honexen zain, eta biharkoren zain, noski. Gaur Tolosan, amondarain, zan dugu, ez da? Bai. Tolosarra dira, oraindik egoki kokatu gabe daudenak. Estatxarekin arazoren bat behar bada, edo? Ez, hartua du. Bai. Bantxe doaz. Euska tirako di, bai, zila, bestela tirako, Naiko. Bai, eutsi dio. Sasoien da, amondarain. Ikusten alituzu, Mikel? Bai. Hango motor zar horiek. Motorrak, baino... Bai, eta horrein nago atzeratuko da... Porrozta da hundiagoa merezi du. Bai, 2 minutu atzeratuko da. Bai. Hori hortik aldendu arte... Patrulera kalanta ibiltzen da. Gure alderdian eta estropada jokatzen ditugunean, antxe ziabo gardian jartzen dena. Ikusgai, propaganda egiteko. Ez erre ordein dure egin gabe. Beste eginkizu batzuk izango ditu hemen Kantabrian, Ibon. Bueno, guretako porrarekin ari diren horiek aldendu dira. Beldurra ez dit ematen, minutu bat galtzeak. Arratsalde osoan nola ibiliko diren motor horiek. Horrexek ematen den niri beldurra. Eta badespadan, hau ez da kasualitatez, orain prestez dagoena zein da Arraun Lagunak. 4. kaletik aritu behar dena. Oso ongiruit, hori da, estudiloak esaten dio epailari begira, nola da biltzen? Ez, orain itxoin, haiek pixkat aldendu arte. Hori da. Ongi iruditzen zait. Hori da. Bandera txuria goian, semaforo berdea bai, hasi da. Haiek urruti dira eta... Hasi da horrezko txanda. CaixaBank banderaren 8. edizioa dugu jokoa. Arraun egirtera, Branka aurreti ezartu, azkar asko. Eta guztia beti gertatzen, Bai, eta, bueno, lehen kaletik kabo aurretik branka sartuta izan da, orain lehen kaletik Tolosaldeari da, eta 2 segunduko atzerapena du, Tolosaldeak. Segundu bat sartu die, Arraun Lagunak Oriotarrei eta Donostiarrei, eta izea 10 kilometro inguruko, 10 kilometro orduko, hori da, abiadura. Nik uste dut igoko dela orain dizerra. Mikel Donostiarra ikusten dugu, eta horra ipatu dugu, bigarren posturako porrokan nola dabiltzan 3 ontzi, esan behar da, azkeneko asteetan gora egin duela nabarmen Donostiarra. Eta badirudi, sasoi puntu egokian, datorro. Bueno, demoraldia bukatzeko oraindikan falta da ligari begira, 3 asteburu, gero etorriko da abuztuko azken egunetan Kontxako sailkatze saioa. Arrauntzalei gogoratuko diegu, aurten lehenengoz asteazkenean gizonak arituko direla eta gero emakumeak. Eta gero irailerako
Donostiko bandera eta playoffa, uste dut, aurtengo playoffa beti da mamitsua, baina uste dut aurtengoa bai emakume eta bai gizonezkoetan ikaragarria izango dela. Zenbait jardunalditan falta izan dugun mamia, behar bada, hortxe izango. Bueno, Arraun Lagunakek 2 segundu eder aurkariei. Eta orain barra libratu duenean, segituan beste bat. Bat 3 hori da izango betxua. Baina gaur berriro esango dut, oso tekniko dago, oso exigente dago. Teknikoki lan oso ona eskaten du. Hortxe nola liberatu duen, barra, eta hor erasoa orain kolpea itxasorena segituan lehenbiziko kaleari etortzen zaio. Hemen zinen garbi ikusten diren, uin handiak ondoko itxaso, ondoko baga, nola datorren ipar mendebaldetik. Castroko Eleizaren atzekalde horretatik herria ezagutzen duzuen ontzat. Eta prebizioa metrotik gorako olatuena zen, 1,2. Bueno, horrek esan nahi du Perez horren erdikoak izango direla, olatu gehiena, baina metro erdia pasatxo. Egia Tolosaldeak, 2 segundu atzetik ibili da, eta barra libratu orduko. Arraunen parean. Parean jarri da. Eta Donostiara ere hortxe da. 2 segundu, 4 ontziak. 4 ontziak, hori da. 2. minutura. Arraun Lagunakek orain arte batez ere aberia lehenbiziko lutxearen 2. erdian egin izan du. Asko falta da oraindik, balizara iristeko 640 metro. Hori ontzi bat galduta. Donostiarra berriro berrestel Mikel, Bai. Hirurak parean, Arraun Lagunak, Tolosaldea eta Donostiarra. Berdindu egin dira kontua kanpoko aldean, kanpoko alderdian. Erdiko lauek, cuerpo total, cuerpo. 34 palaterdi. Osa, luze asko. Ira zenen luze, Ramon Erostarberen taldeak beti ditu, momentu oso onak, itxasoko estropadetan eta falta zaiona behar bada, borobiltzea estropada bat bere osotasunean, bi luzeak, irtera, kanpo kaldera urbildu, ziaboga, etorri, poparian asmatzen dute, gehienetan. Nik uste dut irregulartasun puntua daukala, Tolosaldeak, baina dena esate aldera, Arraun Lagunaken aurtengo aginte hau, arriskoan jarri duen, arriskoek handina, bera jarri du Tolosaldeak. Hemen Astudillo. Donostiarrak orain ontzi bateko galera du, Oriok 2. Oriok geratu egin da orain. Aurrean Arraun Lagunak eta Tolosaldea. 300 metro orain. Uste dut gaur maniobra ondo egiten duenak asko izango duela irabazia, Ibon. Eta Arraun Lagunak Donostiarrari kaleare irabazi dio. Neskak, bat atzetik, 6 Orio, 13 Donostiarra. Airean doa ontzi hau, Bai. Bueno, 2 segundu hartu dizke orain Arraunek Tolosaldeari. Mikel, Arraun Lagunaken kolpeari eutxi dion bakarra Tolosaldea, kanpoan, Eta Arraun Lagunakek hori ere frogatu digu, naiz eta orain duen distantzia azten erabaki horra, ez da gutxiagorik ere, baina aurkaria parera iristen denean edo, ematen du baduela hor gorde eta zerbait, eta amarreko bat edo, eta bai. Baina... Aginon ikeragarri egin zuen. Erne gaur, 100 metro. Hemen etxaniz, atzetik 9 segundoko galerarekin hori jotarrak. Eta denbora gutxian gainera, galdu dituzte 9 horiek. Maniobraren garaia da. Argi, Belarti eta Prest. 2 segunduko errentatxoarekin Arraun Lagunak. Haren Portularrume, atera egin du, Aiora Belarti eta atera egin du. Koparean, irtean, bai. Iskabat lehenago zuzentzen behar bada. Arraunentzat 5:52, Tolosaldeari 5:53 hartu diote, Donostiarra eta hori 6:00, eta biak Hondarribia baino bizkorrago 5 segundo. Maniobra ostean parean dira, Arraun Lagunak eta Tolosaldea. Eta 7 segundoko galerarekin atzetik Donostiarra eta Orio. Erne
hemen dira eta Tolosaldeakoak banderaren leian sartuta Ibon. Orain biek antxitatea kontrolatu behar dute. Bai, arraunek bereari eusteko eta Tolosak ikusi arraun parean duela, bere horretan segi, ezer aldatu gabe, bere horretan segi. Orain, etortzen denean, azpikoa, eman beldurri gabe. Bai, olatutxoan, arraun, segundo bat hartu du. Estropada ederra ikusiko dugu, begira norabideak. Baina Tolosaldeak gehiago sartu da orain. Hortxe daude, 2 segundo orain, arraunek Tolosaldeari. Zer diozu, aukeran estriborrera askotxo sartu ote den? Ez, kontrakoa, aukeran bere kalera azkar etorri dela ziabogatik. Zera, Tolosaldean. Begira, azkar. Hori nioen, bai. Zero kalera atera beharrean, hola baitere, maniobra azkar estutu duela. Zerbait gordetzeko, gero metro batzuk izateko agian gero bukaeran, ez? Ontzi bat orain arraunek. Bai, baina zuluain orain arraun. Bai. 1000 metro falta dira. Zabal-zabali dago lehia. Aitu zer esan duen, erritmo gehiago ez dut nahi. 36 palaterdi. Batzutan azkarregi joateak. Kalterako. Bai. Orio eta Donostiarraren artean ere, segundutxo batean dira biak, horratzetik, tartea txikia da. Eta 3 segundu orain poparian, utxaren urrengoa dira. Aldekoa badira beti onak, kontua da, ziaboa egin duten momentuan parean zirela, eta orain 4 segundu hartu dizkiola arraun lagunakek Tolosaldeari. Adoa, Mikel. 5 segundu. Bai. Arraunean luzea gore, bai. Bueno, eta arraun lagunak aukera izan da estriborraldera etortzeko, ez da etorri. Kaleari eusten dio. Nola baitere, momentuan zer eskatzen dio nontziak. Hori da. Hor begira zemat olatu dagoen. Bai. Hor kanpoan ja... Ikuspegi honek, kaiuaren ikuspegiak ederki adirazten digu eta azaltzen digu nola diren gauzak hor kanpoan. 4 segundu ditu arraun lagunakek, ontzi bat, pasatxo, orain 5. Ziabogatik atera eta egin dio, mina. Baina ez da bukatu hau oraindik, 600 metro, Tolosaldeak asmatu inmarko luke orain, oparian biedo 3 olatu hon aprobetsatu, urbildu alizateko. Erne, Donostiarrak hori orain 3 segundu atzean. Atzeko beste burruka horretan. Baina horrik ikusi dugun irudi horrek zenbat alegia. Aurretik donak hori guzti maitu, ontzi bat atzetik. Arraun badoa. Bai, bigarren ontzia sartu dio 6 segundu eder. Eta orain arriskua da, Tolosaldeako traineru horretan presak eta izatea, ez? Segunduak errekuperatzeko. Irauen bukaera egiten zein rigarria ero, Zeinen luze eta nolako pasearekin, nolako pasararekin datozen. 7 segundu, Ibon. Bai. Aurreko irudien ikusi da. Bai. Begira, hori orain Donostiarraren ubera. Bueno, txikitu du estropada, Mikel. Josuz, txikitu, ia 3 traineruko errenta. Eta begira Donostiarra, Tolosaldearen gainera etorri da, Arraun lagunakek erabaki onak hartu ditu, asmatu egin dute, eta Tolosaldeak, momenturiko onena, kanpoko balitza horretara hurbildu direnean hortxe izan dute, baina gero, bigarren luzean ez dute asmatu. Begira orain, Tolosaldeak hurbilago du atzetik Donostiarra, aurretik arraun lagunak baino. Biziago arraunean Tolosaldea. Eta estropada osoa bere kaletik irten gabe arraun lagunak, bere horretan, segi eta eman. Segundo Tolosaldea eta Donostiarraren artean. Bai, hor dago burruka. Arraunek erakustaldia, Mikel, gaur barrurantz. Bai. Begira, hori olatuan. Begira. Arraun horiek, urazpien daudenean, beste ontzien artean mini asko egiten dute hauek. Ura mugitu, bai, ondo mugitu. Hor dator arraun lagunak. Zoragarri, bigarren luze honetan. Hemen da. Bai arraun lagunak. 11 minutu eta 12 segundo. Bigarren Tolosa. Bai Tolosaldea.
11:20. Bai Donostiarra hirugarren. 11:24. Eta hemen dator orain Orio. Bai Orio. 22 segundoko atzerapenarekin. 11:25. Laugarren postua mantendu dute, utzi egin diote. Hondarribiak 2 segundu gehiago erabili dituelako. Eta alaitasuna nola ez ligako nagusien ontzi horretan Ibon. Zer, esan dezakegu berririk, Mikel? Badiru diela zenbait garaitan kontrarioek Tolosaldeak batez ere ez duten duela, baina uneren batean estropada apurtu egiten duela gaur, balizatik aterata, hanka egin dio, 3-4 segundo jarri da, hortxe 2-3 minutun eta bukeran ere eman dio, beste atzaparka da. 7 segundu luze, ia 8. Donostiarari 12, Hori 23, talentxandako garaile izandako Hondarribiari 25. Tarte handia dira, kontuan hartuz itxas 1000 bat eta erdi egiten dituztela gure emakume hauek, hau da Euskotren Ligako kirolari hauek. Eta lehenengo txandan 11 kilometro orduko haizearen indarra, eta orain ere ez dut uste aldaketan denik, eta oso ondo, arraun lagunak, estualdia, ia estropa guztietan pasatzen dute, Tolosa momentu batean orain arte poparian izan da, gaur hor kanpokaldera hurbiltzen ari zirenean, eta Ziaboga irteeran, baina Etxaberen emakume hauek momentuz oso sendo, konfiantza handiarekin ari dira, eta urduri jarri gabe moldatzen dira, babesteko errenta hori, eta gero zabaltzeko. Daturi jakin gabe, ikusten da, konfiantza maila ikeragarria eta bloke handia, eta ni harritu edo gehien azpimarratuko nuke, zeinen luz egiten duten, eta arrunan nola pasatzen duten. Eritz Hernandez, zurea da hitza. Bai, gurekin bai dugulako irrifartxu Andrea, estudio Andrea, zorionak beste behin. Bai, eskerrik asko. Normalean Brankaz erakusaldiak ematen oituak gaituzue, gaurkoan poparean bueltan, sekulako egin dezue. Tolosaldeak estutu eta zuek erreakzionatu. Bai, azkenen diferentzia asko dago lehenengo kaletik 4. kalera, ja berotzen geundenean hor 5. edo 6. kalean ja nabaritzen zen, nahiko tiratzen zula kontran ateatzeko, eta bagenekin gaur juteko luzean pixka torri biliko ginala, eta hor mantendu behar ginala, hueltan aprobetsatzeko. Nola sentitzen zara, bandera guztiak irabazita? Ondo, pixka eta mesten azkenen. Bai genula aurreko urtean oso denboraldi ona, pero bueno, ez genuke imaginatuko aurten nola ibiltzea nik uste. Orduan pixka sinestu gabe do. Bandera guztiak irabazita, zuen amets horrekin jarraipen ematen diozue, argi dago behintzat blokeak indarra baduela eta erreakzionatu behar denean erreakzionatzeko gai zaretela. Bai, nik uste buru asko duen talde bat gehala, eta gauzak estutzen dian momentuan taula erreakzionatzeko kapazitate hori ere garatu eta landu dugu, eta bueno, 2022 esaten dugun bezala, 2022an asko ikasi genuen. Zorionak Andrea, eta disfrutatu berriro bandera astintzen. Bai, eskerrik asko. Andrea Astudilok jasoko du bai bandera patroien zelkapenean gaur, Retegik Ibaikakoak 8 puntu, Garmendia Hondarribiarrak 7, Etxanizek 6, Nerea Perezek 5, Astudilok 4, eta Natalia Tubio gaur 2 puntu bakarrik bildu ditu, baina hala eta guztiz ere eutxi egin dio bere elastikoari. Hau da, Euskal Irrati Telebistak emandako sariaren bila, hor goian jarraitzen du, eta Garmendia orain 4 puntura kokatu da, burruka hori zabali dago, Ibon. Bai, bueno, zena izu bezatea, Mikel, nik gordin hitz egin da, sinesgarritasuna 0 ematen diot, puntuak emateko modu honi, eta bai, hor zelkapenerako eta babeslentzako hor bada jokoa, baina, ni badakizu, enau bat ere betetzen. Guztia ez eta baterako gaur, Astudillo 4 punturekin, eta abarreta. Astudillo 4, Amundarainek 3, eta bai, hauxe da, zelkapen nagusiaren egoera orain, 76 puntu Tolosaldeak, 2. tokian, 3. posturako Orio eta Donostiarra, berdindurik, koska handia gero, baina urlasaietan da Hondarribia, eta Ibaikak estualdia izan du lehenengo luzean, eta bueltako luzean 4 puntura eraman du diferentzia, eta hori asko da, beste 5 estropada bakarrik falta direlako.
eta azken zuloan tiran urrengo urtean miraririk espada, falta diren estropada hauetan beti lehen 3 postutan edo sartzen espada, hitza aipatu duzu, Mikel, miraria, eta bestea, bueno, hemen entzuteko eta ikasteko gaude, zer esan digun astudilok, kanpora korriente handia da bilela, esan da esan ari gara. Aurka, bueno, hortik azalpena, hemendik eta guk antzeman ezin duguna, azpikoa berak esana, nik elkarrizketa hauetatik eta ateratzen duguna, ikeragarri estimatzen dut, gero estropadak interpretatzerakoan eta gakoak ematen baiz. Bat, argi eta garbi hori, kanpoko korrontu. Bueno, berehala hurbilduko dira, arraun lagunakeko emakumeak, eta egia esan denboraldi aparta egiten ari dira, taldea oso sendo dago, ilusioa da hitza, hauei buruz hitz egiterako garaia. Eta, bueno, lana ondo egiten duenak, gero saria jaso behar du, eta horretara datoz. Gaurko nobedaetakoa, Mikel. Donostia. Naikario asko, bigarren tostan, hortxe estriburrean ikusten du. Hankekoak aurten ez ditu, hortxe biak, Jaramillo eta Xuban Euribarrena, besoak altzata, ez ditu mugitu ere egiten, Etxabek, eta gaurko nobedadea, Goenaga ekarri duela, 3. tostara, eta Maider bere hauk eta Beatriz Piñeirok tostak trukatu egin dituzte. Ane Sánchez, Maider bero, begira. Eta Ibon, zu makinatan ibili zara, makina estropadetan ibilitakoa zara, Tolosaldeari ez dakit presioak gehiegi estutzen dion, edo zer diozu horren inguruan, ze aukerak izan ditu estropadak irabazteko, iaz Kontxan ere erakustaldi eman zuen lehenengo jardunaldian, baina badirudi azken paus hori falta zaiola, ez dakit presioaren eraginez den, edo zer? Bueno, nire hitzak iruditzen presioarena denek, iruditzen zait arraunek zuloa egiten dula arraunketarekin. Arraunean luzeago egiten du, itxura batean indar gehiago dauka, eta hori estropadaren une batean ezin da jarraitu. Gehiago da, ez zait iruditzen Tolosaldearen arraunketea ikusita bukaeran, inolako presari gabe eta egoki sartu baitira. Kanpotik kirolarien perfila ikusita, pentsa diteke motor gehiago duten. Bai. Nola baitezateko... Indar gehiago, batio gehiago eta Sari guztiak biltzen orain Andrea Astudillo. Eta berehala CaixaBank bandera jasoko dute. CaixaBanken iparraldeko zuzendaria den Juan Pedro Badiola jaunaren eskutik. Miguel, ez dakit guk kazetariok askotan historiko hortxe adjetibo, izen lagun horri, ez diogun baloreak entzen, hauek egiten ari direna. Historiko hause da. Bai. Hor da banderarekin, Andrea Astudillo. Taldekideak abesten ontzian, bosaren posez, aurrez ere abesten dute, eta aste honetan argudio garrantzitsu bat ere eman digute. Zergaitik, besteak beste, tentsio hori eta arintzeko eta kudeatzeko modu bat dela, funtzionatzen diela eta ez dagoela inolako borondate txarrik eta Señor mintzeko eta abar. Bai ondo funtzionatzen duen beroketa eta konzentrazio modu bat eta nervioa botatzeko modu bat eta izu, garaipenak hor daude. Zorionak, arraun lagunak. Hor ditugu, arraunak goian dituztela. Eta orain amaiera zoragarri hori eskainiko dizuegu eta horrexekin borobilduko dugu Euskotren Ligari dagokion jarduna. Horren ostean iragarkiak eta jarraian Euskolabel Ligari dagokion estropada 12. CaixaBank bandera. ¡Ay, Mayra! ¡Ane! ¡Jorge! ¡Betty! ¡Chata! ¡Vamos, Sudane! ¡Vamos! ¡A la Lucía! ¡Eso! ¡Eso! ¡Vamos, Cari! ¡Arriba! ¡Ay, la quiere! ¡Chata! ¡Deja! ¡Chata!
3,